Bizkartze, 1666. Oso kristerio politia daka. Hemen hori, Pirinoetako aurrenako 2000-akoa. Anatzien erosteia ani eta mendidanak. Hori ikusgarria. Guetorri gea, txaledez de irati organ bidezka. Esate zaiona, hain ez bai. Irati basua. Ze ondo guztia. Zugarri basua. Abodi horrekoa. Lengo aztian ingendun. Eta natzian eskaurre. Eta... Bizkarre. Bizkargi. Nola esan deu, ere? Bizkartze. Bizkartze.